Bueno, justo jaia datoz ez daukar honetan, eta, bihar bertan hasiko dira ja, eta, aste hauek beti bezala balandalan, dana prestatzen, jaiak aurrera ateratzeko, eta ez dakit, negozu egitaragua kontatzea... Dale. Bai, kontatuko dugu egitaragua zein dan. Ostiralean bihar, hasiko da dena 6etan, bizita gidatu batekin, auzoko txoko ezberdinak erakutsiko ditugu, eta, interesgarria izango da, beraz, pasada daia jendea bertatikan. Gero ebiko dugu 8etan herri zumba, etorriko dira Sumendiko lagunak, eta bertan, pixkate dantzatzeko eta gorputza mugitzeko momentu politxe izango da. Eta gero jarraian, zumba bukatutakoan, goziakin egongo gara, eta orduan afaritxa egiko dugu ja 9etarako, bai? Eta gero ja 10etan izango dira kontzertuak. Igual kontzertuak gero epatzen ditugu zentzuk izango diren... Bai? Ostiralean hori izango zen. Bai? Gero, larun bateko egitaragua izango zen goixian 11etan ipuin kontalaria, hane arruga eta torriko da, bai? Gero, 12:30 araikon partxakin ingo dugu ja, auzotik zehar erraldoiekin eta ibiliko gara aurrera eta atzera, dantzan bebai. Eta ja, ordu batetan jungo gara herri gimnasiora, eta herri gimnasioan ingo dugu, jolas ezberdinak eta marinitada izango dugu bertan. Wow. Bai, gustora. Eta gauza desiante ditugu, bai. Eta gero, marinitada bukatu eta gero, 3etarako ebiko dugu herri baskarixa. Eta herri baskaria bukatu eta gero, martxan jarraitzeko, 4:00 karritu musikatua izango dugu, eta jongo gara auzoan zehar dantzan eta jolasa egiten. Digestiorik gabe. Ez dut arterik. Tarte txikitxo balda dugu. Bai. Eta gero, 7:00 egongo da Nadie hablará de nosotras.